Sorginaren heriotza. Mikaela eta bere mutilaguna txangoa emetzen zihoazten menditik zehar. Baina bat batean zerbait topau zeben. Nora raio da emakume hori? Ambulantziari deituko deutzagu. Hemen ez dago estaldurarik. Tira, itzi berriketan eta lagundu, hemendik atera behar dugu. Basuan, gaixorik etxunda egoan Andra hartu eta Mikaelaren etxera eroan zeben. Gaixo dagoan emakumeak bardin jarraitzen dau. Ez da mobitutzen. Ez ditu begiak edegiten. Bizilagun bat Mikaelaren etxera doa gaixoa ikustera. Mikaela, Andre hori ez da hilko. Jesus, atzo etxera karri genduanean mediko bizitau zeban. Andre hile zorian egoala esan zigun. Hospitalera eroatea be ez zebala pena merezi. Orduan nik zinduko nibala esan nion medikoari. Hori brujea da. Ikusiko dozu zenba denporan dagoan bizirik. Jesus, Maria eta Jose, nolatan dinozu hori? Hori ez da hilten. Eta gero, berak gaitxu badauko, beste bat ere emon behar dutxo. Eta beste batek hartzen ez badau, hori ezin lehil. Ai, ene. Hurrengo egunean, argikeria dator Mikaelak deituta. Bai, zorratuta dagoan entzufea hoen doan dozu. Gaur goizean txinpartak atera dira handik. Ondo, baina entxufean ondagoen erakutsiko bazini dake? Tira, ez dut logela horretan sartu nahi. Kaixo? Sorginak bere gatz guztiak argiketari gaixoari pasa deutsaz. Eta hor dago gizajoa, gatzak hurbiltzen jakon beste edonori pasatzeko zain. Orduan, bakean hilko da.